Argi ikusten genuen, hasiera batean interesa genukala elkarren proiektuen edo elkarren kezken berri eukitzeko. Pertsonak ezagutze elkarra zautzen dugu, baina geure proiektuak ez hainbeste. Baina falta zitzaigun, ezautzea, baina gauza konkretuago batean, hau da, testu ingurua falta zitzaigun. Eta hortan gainditzala, Urretxuko udaleko teknikariak esan zigun 2013 urtean udalek, bai Urretxuk eta bai Zumarrak, plan estrategiko bat egin behar dutela, euskerako plan estrategiko bat egin behar dutela. Aurten jarri behar dituztela, horrengo 4-5 urtetarako helburuak. Orduan horrek eman zigun guri testu inguru hori. Eta, gure 2013 urteko asmoa da, beraien langintza hortan, plan estrategiko egiteko langintza hortan guk parte hartzea. Nola eta noiz hartuko dugun parte, udalen esku gelditu da, baina, hori izango da, aurten egingo dugu.